Ni Ane Segurola naiz, Xauxari izeneko proiektua daramat, eta, bueno, neure burua musika ekoizle eta, bueno, artista bezala ikusten dut. Eta nire proiektuan, sortu dut nire lehenengo diskoa. Ez dakit ondo zein genero, jende bakoitzak esaten du gauza bat, baina, bueno, sartuko zen igual elektronika experimental eta baita ere dream pop edo ambient soinuen barruan. Nire musikan ahotsa, nik esaten dudan bezala, beste elementu bat da, beste instrumentuak bezala, beste geruza bat da. Eta, instrumentu bakoitzak badauka bere timbrea, bere soinua, eta niretzat ere ahotsak ezaugarri horiek ditu. Beraz, nire ahotsan, nire letretan eta hola fonetikari bai garrantzi handia ematen diot. Adibidez, batzutan nire helburua ez da zeozer mezu konkretu bat esatea, baizik eta soinu batzuk melodia hortan kokatzea, ez? Adibidez, zeozer abestu nahi dudanean pentsatzen dut, nola zein kontsonante edo zein bokal nahi ditut hemen musikaren parte izatea, eta hola, horrekin asko jolasten dut letrak idazterakoan, bai. Urrian diskoa atera nun, proiektu hau duela igual 3 urte dola hasi nuen, proiektuaren lehenengo abestia duela 3 urte konposatzen hasi nintzen, gero pixkat abandonatu nuen gauza bat da. Eta joan den urtean, udan, saiatu nintzen bukatzen eta proiektu bat osatzen. Guztiz autoekoitzita dago. Nik ordenagailuan ekoizpen programa duela 5 urte edo jaitsi nuen. Eta, hasieran pixkat kostatzen zitzaidan erabiltzea eta hola. Baina, joan den urtean nik uste esperientzia gehiago nuela eta moldatu nintzen eta azkenean lortu nuen nik niri gustatzen zaidan soinu bat ateratzea. Eta hori desente urte kostatu zait baina azkenean saltxeatzen eta ikasten eta tutorialak ikusten eta hola. Batean, joan den urtean ikusi nuen nituela baliabideak eta pixkat esperientzia egiteko nik nahi nuen musika. Nire hurrengo kontzertua izango da Valladoliden, beraz ez dakit ahalko dezuten ikusia apirilaren 12an. Eta gero baditut beste batzuk oraindik berri eman behar dira. Diskoa momentuz bakarrik digitalean dago entzungai, ez daukat ale fisikorik. Eta plataforma guztietan dago, Spotify, Apple Music, Bandcamp, beraz interneten edozein plataformetan alda entzun. Baina momentuz ez daukat fisikoki, ez daukat CD-rik edo vinilorik ez ezer. Etorkizunari begira, orain nahiko zentratuta nago kontzertuetan eta zuzenekoak prestatzen. Niretzat hau bapatean gertatu da, nik hau baino lehen ez nuen inoiz zuzenean jo. Beraz hori lantzen ari naiz. Baina denboratxo bat dudanean bai baditut orain ideia berri pilo bat eta beste proiektu bat egiteko gogokin nabil, orduan denbora ateratzen dudanean hasiko naiz beste abesti berriak egiten.
Bueno, proiektuaren inguruan informazio gehiago jakin nahi badezute, hitzan egin duan elkarrizketa adezute irakurri.